Eta eta ongero ongetorri inguru honetara. Miratzar fundazioak neoliberaiz main geopoliteka eta Euskal Herria izeneko liburuzka atera du. Entzungo zen duten, bolo azkenaldian da bilazken altian, tip izeneko akordio bat E, negoziatzen ari direla estatu batuetako gobernua eta Europar bat asuna, e, nazioarteko merkataritza hitun, bat bate egin nahian, eta horretaz e, jarru nu dugu gaurko main gure honetan, e, batetik Joseba Permatxekin, bera sortuko sozioekonomiako arduraduna da, Floren Naoizekin, Iratzar Fundazioko zuzendaria, eta e, Maite Ubiriarekin sortuko nazioarteko... E, arduraduna. Saiatuko gara gaurko maien inguru honetan, pizkat kokatzen e, zer den tip, nondi datorren, e, ze helburu dituen, ze funtzio betena dituen eta batez ere Euskal Herrian e, ze ondorio izango dituen. Beraz, beste gabe hasi gara eta bueno, lehenengo galdera ezin bestean Joseba e, tip nondi dator eta norentzat egina da. Bueno, nik uste esan behar dugula, ziurrenik e, bueno, kapitulo asko eman direla momentu honetan, ez, e, negotzak eta hasi, e, hasi bitartean eta lehendik ere urratz asko egon direla, liburuzkan agertzen den bezala horrelako egora batetara iristeko, ez? baina ni behintzat ikuspuntu ekonomiko batetik azpimaratuko nuke, ja larogei garren amarka datik e, ba, Europan bereziki ezagutzen ditugula politika neoliberalak eta zoritxarrez ezagutzen ari garela azkeneko bost urtetan politika neoliberal horien eh, ondorioak, ez? Azken finean, e, eh, bueno, ba, ogei, ogei dama, ogei urte hauetan politika neoliberal horiek ekarri dute privatizazioaren aldeko apostu bat, desregularizazioaren aldeko apostu bat, orokorrean ekonomia reala desagertzea eta finantzializazio prozesuen aldeko apostua, guzti horrek ekarri gaitu gaur egungo ba, egoera, egoerara, nolaite pobrezia eta bazterketa sortzen ari den egoera honetara, eta kasu honetan guk ikusten duguna da, momentu honetan hain zuzen ere krisi egoera hau aprobetsatu egin dela neoliberalismoaren urrats berri bat emateko. Ez nola baite Naomi Kleinek azpimaratzen duen bezala, batzutan krisi egoera hauek edo sok egora hauek aprobetsatzen dira urrats kualitatiboak e, e, emateko. Ez da, nik uste dut, ba, maia batean ez dela kasualitatea justo krisiaren erdian, ba, Obamak iragartzea jadanein negoziak eta gazten direla, urrats berri bat eh, emateko, hain zuzen ere, aipatzen dituen eh, politika neoliberal horietan, ez? Funtxean eta resumituta datorna hori delako, ez neoliberalismo gehiago eta desregularizazio gehiago. <hieres> bueno, dena den, ala ere, asmoa ez da berria, naiz eta duela pare bat urte hasi dene negoziatzen, eh, asmoa laro gita amarreko edo dator, Felipe González, eh, Europako Kontseiduko presidente zela hasi zen mugitzen e, ideia, bera bildu zen e, garai hartan e, Bill Clinton garaiko estatu batutako presidentearekin, e, pesoek ze erantzunkizun du guzti honetan, maite. Bon, nik uste dute, nolabait, ez du inguru politiko bat, jo, politiko bat eman nahian, piskatatzea ojo barko genukela, azurazki Berlingo arresiaren erorketanari begiratu barko geniokeez. E, erorketa hurak zabalduzun, edo aukera zabalduzun, mundu beste parametro batzuen arabera e, eraikitzeko. Ta, teorian, posibla zen, aldaketa batzuk itxoitea gutxinez bi eremutan. Batean, demokratizazio eremuan, hau da, batez ere munduko gobernantzaren eremuan, demokratizazio e, prozesu bat e, albideratu batzun e, ekiparazioa, ekintza ekintza urak eta hori ezen gertatu eta bigarrena espero dezaken egongo zala birplanteamendu bat baita ere e, antolamendua antolamendu ekonomikoan, ez? Eta neurri batean, neurri batean segurazki sozialdemokrazia garaian e, aldarrikatutako parametroetan, baina ez bata ez beste ez ziren gertatu eta nik esango nuke horren e, ordez sortu zula noski e, ba, kapitalismoaren ba nolabait bertsio, muturreko bertsio bat, ez? neoliberalismo izena e, duena, ez? E, hortaz gain, nik esango nuke Europako batasunaren baitan emantzala e, zabaltze prozesu bat, zabaltze prozesu hori parametro ultra hoietan burutuzan, animalean gidatuta neurri, neurri handi, handi batean, eta horren menpekotasun harreman eh, batzu sustatu zitun eh, Europako Batasunaren baitan, eta eh, eustatu batutarekiko menpekotasun harremanak bai nolabait eh, garatu zituen. Eta orduan, ez da, ez da kasualidadea lau geta margarrena markadan, nun integrazo monetarioaren inguruan gogoeta egiten ari dan, nun aholgune argiak eh, ikusten diren ba, nolabait integrazio politikoan eta batez ere defizit demokratiko handia sumatzen direnean Europako batasunean Felipe Gonzalezek eta Bill Clintonek zabaltzea beraik dituzioten zioten ba, zubi nolabait transatlantiko hori eta eta eraikitzea harreman berri bat eta harreman horren oinarria lehenengo momentutik eta orain arte izan da menpekotasuna. Harreman horretan Europako batasuna beti Europa eh, astatu batutako menpe eh, kokatu du bere burua. Hhh. E, orain arte ez da garatu e, e, nolabait asmo hori, zer dela eta garatzen da orain. Bueno, nolabait ba kapitalismo global horren eraikuntzan edo zabalkuntze prozesu hau ez delako lineala izan eta han ere bai kontraesanak sortu dire, ez? Garai batean egon ziren eh nolabait hainbat erakundek erakundeek baliogarri izan zirela, ba e, prozesu horri egiteko nazioarteko mailan e, funtzionatzen zutela. E, erakunde horiek, ez, munduko dirufuntza, tabarreko, barreko ba, nolabait batuek menperatzen zituzten, e, mundu polo bakarrekoa krisian sartzen denean, ba, nola kontrol hori gutxitzen e, juten da, estatu batuetako indarra hor gutxitzen gutxitzen juten da, eta orduan bilakatzen dire edo bilatzen dire beste motatako sistemak ba, nola helburu e, berari egiteko, ez? Eta orduan aldebitako e, aske eguneko bono itunen sistema sortzen da edo aldean itzekoak eta hortikan bilakatzen da, bueno, bilakatzen da beste forma formula bat, nolabait liburu berari egiteko, hau da, kapitalismo liberalismoaren, neoliberalismoaren sabalcontze prozesori globalizazio prozesu hori bide emateko, ez. Ordun denborak beti ez dire kontrolatzen, e, prozesua linealak ez dire eta han egoten dire kontraesan kontraesan batzuk eta egoten dire baita ere, e, nik esango nuke erresistentzia batzuk. Hau da, segurazki aipatu ditudan erakunde hoiek edo alkarte hoiek naiz dituzten eh e, ritmo batzukin jokatzea, baina egon ziren bado joko er erronda eta prozesuan ta barkoa, egon ziren erresistentziak, egon ziren kontinente batzuk, errealde batzuk esetz esan zioten e, asmo hoiei eta ordun beste bideak bilatu bar izan dituzte helburu berei egiteko eta momentu honetan nik esango nuke, pues, e, tip, e, logika berri horren baitan e, kokatzen da. Ez? Mm so, garatzen ari diren alde biko akordioiek. E, bueno, esan bezala, orduan, tip e, neoliberalismoa nolabait baita aplikatzera datorrene, edo hortan sakontzera datorrene akordio bat da, E, dena den, hori, e, e, proiektu politiko bat implementatzera torberaz, eta alderdi, eskuineko alderdi neoliberan hasi eta e, PSOE bezalako alderdi sozialdemokrate eta nolabait sustatzaile dira guztionena. Nolatan eman da dominazio ideologiko hori edo? Nola, nola, eman da neoliberan dominazio hori? Nik esango nuke azkenean neoliberalismoa eta imperialismoa elkar lotuta daudela ez. Azken finean neoliberalismoaren narrakasta lotuta dago Estatu batuen imperialismoarekin eta estatu batuen inguruan antolatutako, E, botere metaketa horrekin, ezta. Hori batez ere bigarren e, gerlak, e bigarren munduko gerlatik gertatu zen, baina azkenengo urtetan e, batez ere Berlingo arresia erori zenetik, ba hori nolabait areagotu zen, ez? Estatuatue pentsatu zuten benetan e, bazutela e, mundu osoa beren menpe jartzeko aukera, ezta. Eta aliatuak izan e, izan zituzten hortan. E, Nik gustu batzutan imperialismoa aipatzen dugunean pentsa dezakegu imperialismoa badula buru bakarra eta buru horrek den dena agintzen duela inolako laguntzarik gabe eta beste guztiak menpekotasun egora berean daudela. Ez da ala, Estatu batuek aliatuak dituzte, e, maila ezberdinetakoak, e, eta gainera aliatu horiek baliatzen dituzte menpekotasun harremanak e, e, inposatzeko. Horren, logika, logika horretan, estatu batuek, bueno, ba, ba, olako saioa handi bat egin zuten munduaren jabe bilakatzeko, eta jabetasun hori e, areagotzeko, baina egia san, uste kabean ala ez, horretaz interpretazioz bainiak egin daitezke, e, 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 izuarezko kompetitzaileak e, atera zaizkio estatu bat, atera zeizkio estatu egin munduan e, potentzia emergentea deitzen diren e, oiek besteak beste, eta nabarmena da lerrotze berriak ere gertatzen ari direla munduan. Ez? Botere metak eta botere sareak lortzen ari dira, eta e, arrolako akordioak hainbat potentzia e, buru baten menpe lerrotzeko, eta beste guztiak menpeko tasun areagotu batean usteko estrategiak ere badira. Hau da, e, e, estrategia honen atzean mundua orden plan bat dago, zeinean, estatu batuak burua diren, beste batzuk laguntzaile eta beste batzuk betiko menpekoak, ez da? Doan, badago horrelako estrategia bat, baina horren atzean ere badago ideologia bat, justifikazio bat. E, e, imperialismoak ez du inoiz bere burua imperialismotzat jotzen, e, ez da planteatzen termino horietan Planteatzen da, ba, bueno, ba, potentzia handiena dela, estatuatu direla munduan demokrazia eta askatasuna zabaltzeko bakarrak, berai direla teknologikoki eta beste maila batzuetan aurreatuenak, eta bar. Eta zentzu honetan, ba, garapen progreso ekonomikoarekin lotzen dira alako gauzak, ez da kasualitatea. Hora ere, e, aurre aurregiteko, ekonomia hobe bat lortzeko, olako helburuak aipat encendida. E, azken finean, eta gainera planteatzen da ba, horrelako indarrak biltzea gauza onuragarri gisa, merkatu zabalagoak egiten direlako. Beti dago neoliberalismoaren marketing bat, eta hori, hori ez genuke e, bazterrean utzi beharko. Zer gaiti, ba, konturatzen garelako ez bakarrikan betiko neoliberalistak edo neoliberalak edo kon, neokon edo horrelako jarrera bueno, reakzionaren hartu, hartu dutenak, ez da? Hainzatu behar da, sozialdemokrazia belauniko, zeharri zela liberalismoaren aitzin, eta azken finean, e, sozialdemokraziare hortan da biela. Orduan, e, hori den aipatzen denean oso importantea da, jakitea zen motatako ofentsiba ideologikoa gondeen atzean. Mm -hmm. Duela gutxi neguko unibertsitatea izan dugu, iratzarreke antolatuta, eta bertan azpimarratu genuen idietako bat izan zen, e, soberaniaren gaia edo buru gaia berriz ere indarra hartzen ari dela, e, Europa mentzat oso garbi ikusten dela hori, ba, monokrezian e, sirizak daukan diskursoarekin, Euskal Herrian, Katalunian, Eskozian e, eta Latinoamerikan bertan ere bueno, funtsezko elementu bat izan da ba, azken urtetako garapen horretarako ez, dena den hau justu kontrako norabidean datorren e, kontua da. Bai, unibertsitatean aipatzen genuen eta parte hartu zuen jende asko aipatzen zuen, ba, gero eta garrantzia gehiago hartzen duela soberaniaren gaia gaur egungo munduan, ez? E, Azkenengoa anestesiatu gaituzte esanaz soberania joan den mendeko gauza zela. Soberania tokizkan pozegoen, independentzia lako konzeptua, globalizazioaren horrelako totenibazio bat egon da, mitifikazio bat, arduan, independentzia planteatzea edo, edo soberania planteatzea beste garaitako gauza gisa, aurkezten ziren. Orain berriz, konturatzen ari gara anestesia horren atzean zertzegoen, ez? Eta bat zegoen poterearen errealitatea izkutatzeko asmo bat nor hartzen dira erabakiak, Nork hartzen ditu. Hori da benetako arazoa. Eta ez du balio planteatzea soberaniaen afera ja beste garaikoa, garaikoa dela. Nabarmena da, gaur egun herriek soberania eta halako tresnak behar dituztela munduan e, inposatzen eta nagusitzen ari diren bestelako botere ekonomiko eta ez ekonomikoei aurre egiteko. hori nabarmena da. horrelako akordioak e, ezartzen balin badira, Erriok izango dugu erabakiak hartzeko ahalmen mugatuagoa. Hau da, soberania inoiz baino beharrezkoagoa delarik, inoiz baino gehiago mugatu nahi digute soberania. Han talka nabarmena da. Hau herrien soberaniaren kontrako erasoa ere bada, e, e, erabakiak eta erabakitzeko ahalmena gutxi batzuen eskuetan le baino gehiago bilduko delako. Bai, horretan pizkat gehiago, e, nik uste dut, e, anest, anest, e, flonek, aipatzen zuen anestezia horretaz aparte nik uste dut horrek ere, e, kasu askotan gure herrian bertan eta gaur egun, oraindik ere ematen dira horrelako diskursua badirudi gauza planteatzen direla, no, bait, e, bueno, moneta bat balitz bezala eta eta, eta inkluso guk batzuen ere itzen dugun moneta beraren bi, bi, bi aldeetaz, ez? Baina nola bait, edo gai sozialak daude, edo gai sozioekonomikoak daude, edo abertzaleak buru jabetzarekin bai, E, ba, obses, obsesuna dut zaude ez. Eta gure ustez, fronek esaten zuen egin ikusten ikustut geroz da garbiago dagoela, momentu honetan burujabetzaren beharra, ez dela bakarrik ikuspuntu, bueno, abertzale batetik, edo nazio ikuspuntu batetik dakagun behar bat, baizik eta ikuspuntu sozial eta ekonomiko batetik, bueno, bestelako, bai, jendarte eredu bat eraikitzeu, ezin besteko eta beraz, Ja, ez anestesia barruan urratza hundiak eman dirilako, baizik eta gaur egun orain ere, ba, nazionalista espainolak diren oiek esaten digutenean, e, aparkatu zazu orain, e, bueno, ba, buru jabetzaren alorra eta ekin diezaio zuen e, benetako arazo sozialei, guk esan, diogu, e, esan behar digu, ezin dugula benetan arazo sozial askori heldu, bueno, lan erreformak Madrien erabakitzen baldin badira, eta erabakitzen dira Madrien Nueva Brusela zen, momentu honetan batzuk, ba, TTIP bezalako akordio bat e, bueno, erabakitzen ari baldin badira herri honen iritzia jakin, jakin gabe Bai, nik uste horren inguren importantea da, gure bezalako nazioentzako oso ondo identifikatzea tip e, arerio integral bezala, hildo e, beretik joz, nik uste dut e, tip izango dela nolabaite zerbitzu publikoen e, publikoa suntzitzeko e, tresna, tresna importante bat, baina era berean botere politikoa zurgatzeko tresna oso importantea. Zentzortan, arrisku bikoitza da, gure abezalako nazioentzako, estatuak berria sortu nire tugu, nazioentzako. Tartu identifikazio hori egitea lehenengo momentutikan, gero ge, termino geopolitikoetan ere bai, erabilide beste konzeptu batzuk, eta nik usizadoz nago konzeptu horiekin, esaten denean e, tip dala e, otan ekonomikoa, eta nik usteet otan ekonomikoa da, otaren estrategiarekin, imperialismoaren estrategiarekin, eda bat lerrota dagolako, baina gure kasuan e, nazio gintzaren, gintzaren ikuspuntutik, nik uste e, arrisku bikoitza hori ondo, ondo identifikatzea, alor sozialean suposatzen dunan eta askapen e, prozesu begira suposatzen dune areri hori oso importantea da. ez. Bueno, beraz, Euskal Herrian gure buru jabetzaren e, mozketa bat ekarriko luke, bueno, apurraren e, mozketa are handiago bat ekarriko luke akordio honek, baina herritarrak berak e, pixkat ze ondorio praktiko izango ditu herritarraren e, beraren ganola labur labur. Bueno, han uste dut ondorioak momentu, momentu honetan esan dezakegu ja da e, ikaragarriak e, izango liratekeela eta esan behar du lehenik eta e, eta behin ba, ba, entzule edo nolabait bueno, e, ba, itzaldi hau ikusten ari diren guztia jakin dezaten, lehenik eta ben, esan behar dugu dela, momentu honetan, era sekretu batean negoziatzen e, ari den e, akordio, bai, akordio bat. Baina ere jadanik, e, bueno, bai, egin den herri presioa gatik, eta nolai parlamentuan, e, Europako parlamentuan, egin ditugun eskarien gatik, eta horroar egiten ari den lanan gatik, gauza batzu jadanik publikoak dira, eta badakigu keu hitz egiten ari ari direla, nolabait eh bueno, elikadurari buruz badakigu, nekazaritzari buruz ari direla, hitz egiten ari dela, badakigu osasungintzari buruz hitz egiten ari dela, badakigu eh nolabait eh bueno, lan eskubidea, edo lan, bai, lan baldintzetaz eh hitz egiten ari dela eta leno, ba, maite aipatzen bezala ere, ba, zerbitzu publikoen e, bai privatizazioare jokoan dago. Ez beraz, hitz egiten ari gera orokorran gure bizitza eguneroko bizitzan gozaltzen dugunetik, lanera joaten geranean, zerbitzu publikoa ditugunean, gure bizitza eguneroko bizitzan eragin handia izan izan dezakela, de es? Eta esaten dugunean eragin handia, ba, adibide bat e, bai, estatu bai, estatu batuetan e, adibidez kosmetikoak, bai, kosmetikoak egiteko, ba, ba demagun adibide bezala, amar produktu debekatuta, bai, debekatuta baldin badaude daude, Europan ematen den e, bai, hori adibidez biderkatu egiten du, bai, bider Bidea ramar, horrekin zer esan nahi dugu, aipatzen ari nahi zen e, atal guzti hauetan, hemen Europan, egon diren borroka bueno, ingurumenaren eta bueno, talde ekologisten borroka gatik, egin den borroka sozialen gatik, nolabait badagoela oraindik ere, eta egon diren politika neoliberal guzti horiekin, badagoela nolabait eko oraindik ere regularizazio minimo, minimo bat, eta gauza asko oraindik ere nolabait bueno, baldintzatuta da daudela. Bueno, nolabait hori berdinduko balitz estatu batuetan gaur egun daudene araue, arauekin, gertatu daki guke, esaten e, bezala, ba, ba, bueno, ba, bai gure likaduran, bai nekazaritzaren alorrean, eta aipatu ditugu narlo guzti horietan, benetan, benetako kaltea, kaltea izatea, eta benetan herritarren zat, zuzenean gure bizitza personal eta kolektibo horako ere, ez bakarek herri, herri bezala, eragin handiak izango dituen e, akordeo baten aurrean aurkitu gaitezkela. <hazitzen> ondorio ekonomiko, sozial, ekologiko ez hitz egiten da asko, ez hainbeste igual e, kulturan izan ditzaken ondorio ez. E, hemen hartzen diren neurrien artean badaude euskara sustatzeko politikak, e, euskal kultura sustatzeko politikak, horren liberalizazioarekin eta privatizazioarekin ere, ondorioak izan ditzake horrek e, kultura sustat kultura propioa sustatzeko orduan ere eta norabait estatu batueko e, produktu kulturalen are e, sartze e, bortitzago bat edo erain dezake ez horrek zera egin izan dezake norbait euskal kultura eta euskararen e, e, inguruan E, ez dakigu ze terminotan geldituko den, egoziak eta sekretu hori horrengo zabian daulako, ez dakigu erresistenzia batzuk agertu dira, Europa Arbatasunean barne, bestea beste, beste Frantzian, eta bar, e, orduan ikusi, ikusi beharko da. Baina nabarmena, nabarmena dela da, e, e, o, gu bezalako herri txiki baten dako bere, bere burua, honetan gure kultura defenditzeko aukerak mugatzen direla. E, mugatzen dira, azkenean, e, hau horrelako e, tip eta holako akordiotan ezartzen diren akordioak eta neurriak aurkezten dira liberalizazio gisa. Liberalizazio gisa, libertate, liberalismo, hitzakin lotuta dago, nire normalean, libertate zerbait liberatzea, zerbait askatzea da, gauza honuragarri gisa hartzen da. Bestela pentsatuko bagenu, hau da, liberalizazio hori entzuten dugunean oianaren legearen inposizioa ulertuko bagenu, errealitatetik gertuago egongo inateke, eta hobeki ulertuko genuke, datorrena. Da Hau da, liberalizazioa ematen du teorian, erresago iritsiko direla Pensilvaniara Euskarazko liburuak, eh, eta orduan liberalizazio gauza onuragarria izan daiteke. E, ederkirak iugori ez dela ala gertatuko. Mm, orain goz, erresago iritsiko direla eskoriatzara, e, Pensilvaniako liburuak. Hori da, hori da realitatea munduan ez dagolako berdintasunik, ez da kasualitate horrelako negozioak ez izatea euskaraz. Eh, tipa ez da euskaraz negoziatzen ari, inglesez negoziatzen ari da. Eta inglesez dakiten eta inglesa lehenbiziko munduko izkuntzatza tartzen dutenen artean egiten ari da. Gauza horiek ez dira neutroak eta gure herria e, Euskarak e, iztun komunitate mugatua jasatzen, eta pairatzen ari garen menpekotasuna tabar. Hori den aintzat hartuta, nabarmena da tresnak behar ditugula datorren ugoldi horri aurregin alizateko. Joseba? Bai, ni uzten norabide horretan gainera, ez, estatu frantziarra berak, adibidez, e, bai, bertako sinemagintza eta kultura inguruan bere bai, bere, bueno, bere edo bai be planteatu ditu, ba, ba orain Flonek aipatzen zuen bezala, ba ziurrenik e, bai, europako sinemagintzak e, Hollywoodeko, Europa, ez, sinemagintzarekin bai leihatzeko nekez izango duelako aukera, ez? bueno, da ni uste salbuespen bakarra nolabait, e, e, bai europako estatuen aldetik plantatu dutenak, ez? Eta nin gainean ere jarri nuke baita beste adibide bat Euskal Herriantzat adiez eragin handia izan izan dezakena momentu honetan eta da frak, bai, frakina bai, frakinarena ez nolabait estatu estatu batuetan ere erabate datuta dagoen bai e, bueno, sistema, sistema, sistema bat hemen Europan aplikatzeko ba, hemen dauden bai arautegi arautegi horre, e, horrekin zenbait tokitan benetako arazoekin arazo legal eta bueno bai, arauai dagozkena topatzen, bai, topatzen dira eta bueno, ba, Florenek aipatzen zuen e, bai oian bat e, libre edo berai esaten duten libre horretan bihurtu bihurtu ezkero bai izango genituzke estatu batuetan, urtetan ba, ba, garatu diren bueno, ba, te teknika teknika hoiek Europan aplikatzeko bai, e, esperantzarekin edo itxaropenarekin ari, ari dira. nik hori azpimarratuko nuke Fronek esaten duen bezala, hemen ez dago berdinen arteko, bai, berdinen arteko akordio, akordio bat, eta niretzat badago gai honetan oso adierazgarria den gauza bat. E, ez, erakusteko hain zuzen ere, ez dela berdinen artekoa, e, ttip lehenengo, bai, lehenengo iragarpena, Barako Obamak publiko egin zuen, nun eta, en zuzen ere, estatu batuen nazio, ai, nazio konferentzian edo nazio parlamentuan, ez zuten era bateratu batean, esan, bueno, hemen gaude bi aldeak eta munduari esaten dugu, ez ez, Barako Obamak bere, bere barne maiako estabaida baten esan zuen, bagoaz Europarekin akorde bate erdi estera. zergatik. bueno, ba, Europako oiek dituzten baldintzak ez direlako hemen goak, eta gu bagoaz imperialismoak ez du, ez du inoiz esango, baina e, eh, esan duen bezala, baina inposatzera eta guk nolabait gainetik gainetik ditun bai hizkuntzaren alorrean, zenbagintzan alorrean edo edo alorrean edo alorra askotan dituzten baliabide baliabide hoiek baita ere Europara eta kasu honetan Euskal Herrira inposatzea. Ba nikuzte dut nolabait tratatu hoien logikan sartzen da, dana da, ahulago dana, ahulagoa izango dala tratatu hori egauzatu eta gero, ez? Askotan hitz egiten da, eta horrela gertatuko da, ba, korporazioek hartuko duten iaia botere potentzario, e, ez? ez ente, aukera izango dute, nolabait, baita ere hau zibidean jartzeko gobernuak. Korporazio horiek, almena izango baldin badute estatuen kontra jotzeko, edo estatuek sorturiko aragua horiei e, erantzuteko, zer ez duten egingo, estatuaren maia horren azpian kokatzen diren unitate politikoekin. Horregatik anik ekarri nahi nuen, ez dagian, pixka bat Euskal Herreria, ez, ez oso lerga egiten e, zaidalako, emengo eragile soberanisteguzik bat ez egitea, e, tratatu horren kontra e, egiteko orduan. Hau da, korporazio horiek aukera izango baldin baut dituzte estatu legeen kontra jotzeko, ez, behar dutelako prozesu bat, haien jardunbidea jardun bidea, ba, eramateko, zer ez dute egingo foro arau batzukin, zer ez dute egingo e, autonomi mailako arau batekin, ez. Nik uste, e, gauden tokitikan gaudela, e, erantzun oso irmoa egon bar dela, e, nolabait, ekate horren, ekate begi, ahul garelako, estatu ez degun enean, eta zentzurtan erantzun oso ermoa eman barko genuke e, nolabait gure herria defendatzeko ere bai tresna gutxiago ditugulako, ez? Orduan zentzortan oso importanta da alarma gorria piztea Euskal Herriaren kasuan ba, e, nolabait guretzako arriskoak biderkatzen direlako gauden egoeraren gatik. Eta horre piztu beharko lituzke noski beste urgentzia politiko batzuk, segura agenda bat martxan jartzeko, agenda politiko, soziala, ekonomikoa, kulturala, agenda integral bat, ba, ba, nolabait estatu bat eraikitzeko bidean, ez? Benetan benetan erronka bat bilakatuko duelako hau bezalako arriskuak edo hau bezalako erasoak. Ez. Horrekin ala ere bi galdera atozkit gugur, bat e, kontatzen ari zaten da kontatuta, Europar bat asunak zer du irabazteko guzti honetan, ez? eta bestea, e, PNV-ek zergatik e, e babesten du, ba du tip bezalako akordio bat. Europako batasuna baitu behar batzuk, ez? Lehen aipatzen genuen bezala, eur, Europako batasunak, ba, az, eur, azken urteotan, segurazki, ba, erraldoi bat bilakatu da, nolabait zabalkuntze prozesu oso azkarra indula. E, e, zabalkunde prozesu hori oso parametro zehatz, e, ideologiko zehatz arabera egin du, oso parametro ekonomizistak egin ditu, menpekotasun maila e, E, bano, aregotu duen parametroetan, eta Europako batasunaren hortaz hitz egiten ari gara, ez? E, moneta bakarra dugun Europako batasuna gara, baina garapen politikoa ez da eman Europako batasun hortan. E, eta zentzu hortan, e, integrazio e, integral bat ez garatzea e, e, Europan, ba, nola haulgune berriak sortu ditu. Eta zein pues, Europako bat azuna, seguraski, mundu globalizatu horren baitan, nun pizu ekonomikoa, pizu politikoa galdu du, nun defentsa alorrean e, natorekin erabalde dan, eta menpekotasuna tasuna garatu duen, E mundu globalizatu hortan nun dauden herrialde emergenteak nun dauden beste aliantza mota batzuk hortaz ez dugu hitzegin baina aliantza alternatibo batzuk sortu dire baita ere China garatu dituna, Errusia garatu dituna, e, India ge bai garatu dituna, Iran garatu dituna, zer ez Alba Latinoamerikan, Europaren pisua munduan ahuldu da azkena markadotan. Hau da, e, zikante bada, e, nolabai zabaldu da, demografikoki handia da eta aktore politiko nagusia dago handikeran e, bai munduan baina bere pisua nabarmen jaitsi da eta batez ere europako batasunean beldurra dago. Europan beldurra dago, etorkizunari beldurra dago, ez? Eta segurazki, ba e, ba kontestu hortan erantzun behar diogu e, galdera horri. Horregatikan europako batasunak eta Europa, europako batasunak idatzen dutenek behar hori sentitzen duten e, akordio horri egiteko. Eta Amerikako eskatu estatuatuen kasuan aipatu dugu hemen, ez? Naizta potentzia hegemoniko bat izan izan, naiz eta lehen maileko potentzia bat izan, egia da, ja ez dela gaur gaurkoz lehen maileko potentzia ekonomiko bat. Ja ez da potentzia integra bat gara bezala, eta horrek aliatu berriak eta egune berriak defendatzeari, e, bultzatzen, bultzatzen du. Hori diren behar, behar objetiboak ba, oso aldakorra dan mundu batean, nun aliantza ezberdinak sortzen diren, nun harreman ezberdinak sortzen diren, eta eta erantzunak eman behar dire, ba, botere harreman hori eusteko, eta nola baita interesak beste modu batean e, defendatzeko, ez? Hori da, hori da testu ingurua, ez? Uh -huh. Eta PNV, zer... Bueno, ni PNV-ren eh, PNVera, eh kasura iritsi baino lehen, eh, azpimarratu nahiko nuke, eh andago eh, eliten arteko elkartasun bat europako elite eta Estatuatutako eliten arteko elkartasun bat maila ideologikoan nola bait, e, bueno, ba, lan den ados daude, proiektu neoliberal horretan, eta gero e, behar bada partekatzen dute ere e, beldur bat, eta da munduan beste motatako poloak, beste motatako botereak agertzearen azta. Nik hor, horregatik sortzen direla ere horrelako elkartasunak, baina nabarmena da oso asimetrikoak direla, elkartasun horretan denak ez daude maila berean. Nabarmena da norden buru, norden buruaren laguna hundiena, eta nortzuia daude bai e, aliantza horretan baino bai, nahiko postu bigarren mailakoetan ezan ikusten utorri e, erreparatu behart behart saiola behar bestea beste ikusi dugulako europan estatu batuek ere interesa handia dutela Europari muga hartzeko eta argi usteko ez dutela onartuko erdiko, hau da, ez batekin ez bestearekin kokatu, edo, kokatuko ez litzateken Europa bat, hori Ukrainean ikusi dugu, baina baita ere Sirian, Libia, nolako konfliktutan, estatu batuek mugatu nahi diote bidea Europari, esateko gure menpe, ala konfrontazio batean, eta nabarmena da gaur egun Europan elitek ez dutela ez konfrontazioa, esaten dugunean ez gara gerlazari, baina bai nagusitasun horri aurre egiteko aukeraz. Nabarmena da hori hori ez dutela nahi, ez? Eta hori eredu hori edo ikuspegi hori geurera ere ekartzen aldugu, bai ajotari begira, bai upeneri begira, ez? Hoiek elite munduko eliten katean azken... Eh, azken sagutxoak dira, baina elkartasun horretan lerrotzen dira, eta zenfinean, beraiek eliten elkartasun printzipio horri begira, beraiek ari dira beren esparruko nagusitasuna mantendu nahian nahi za, eta ederki dakiten ederki jakiten benetan e, ze ondorioak e, etorriko diren. Ez nabarmena da ez EJ-ri, ez ez upn etzaiela interesatzen gai honen inguruko eztabaida hundirik piztea. Hori nabarmena da gainetik pasatzen ari dira, beste gai batzu ematen dietelentasuna lentasuna. Nik uste dut oso ezeroso sentitzen direla eta gaiak aipatzen gaia e, aipatzen e, denean e mezu dominantearen terminoetan planteatzen dute hau da progresoa, liberalizazioa, egora e, krisiari aurregiteko aukera da. Nik gustotan aulezia handia dela, baina ni gustot urrengo ziurrenik, urrengo urrengo hileetan, e, bai UPnek, bai EAJak sentituko dute presio handiagoa Erriaren aldetik, eragileen aldetik, eta dut presio hori antolatu behar dela azalpenak emateko. herriari azaldu beharko diote, bai estatzen balin bada beren tipen aldeko jarrera, argitu beharko diote geure hende arteari zerbaitik egiten duten apostu hori. Arazoa da, nik uste, e, jendarteri e, azalpenak eta informazio baten zaionean, e, jendarte badula oitura txar bat, eta da, ba, nolabait iritzi bat osatzen dula, eta iritzi emateko, edo auto egiteko aukera ematen baldin badiote, pos, batzutan ematen du erantzun bat, ez dela oso egokia elite hoientzako. Eta gainea, Europaren baitan, eta, bueno, Estatu Espainiaran baitaren, badau aurrekari batzu, batzuk, dira oso baikorrak elite autoktono <laughs> hoientzako. Eta orduen, e, e, aurrekari dut, oso, gar, oso garbia dire, konstituzioen inguruan, maztretziko prozesoen inguruan, eman direnean, galdezketa batzuk, ba, lehenengo esetzak etorri dire, eta gero egin dute, eten prozesu demokratiko hori. Eta segitu, eraikitzen e, Europa hori, Europa neoliberal hori, e, korporazio eta eliten aldeko e, Europa hori, e, bidez hasi demokratikoetatik. Hau da, jendeari galdetu, galdetu beharrean, ba, beste motako erabakigunetan kokatuta autuak edo kokatuta, kokatuta erabaki estrategikoak. Eta orduan, seguraski horretik an, jokatuko gote azken momentu arte eskutatzeare informazioa informazioa eta e prozesua nola baita oso horreuta dagoenean ba esperantza batekin atzera ez egiteko baina edo zenkatu, kasutan e, negozak eta inguran behatzi garren erronda amaitzear da amargerrena hasiko da berriz, berriz ere bai ustailan eta jakin behar e da hori, e, nahiz eta prozesu hori bukatu ez dela bukatuko bi alde edo bi eremu mu horiek e, itxiko dutenean edo teknikariek edo e itxiko dutenean negozak hori baizik eta gero estatus-estatu egon barko dala ez horren inguruan bozketa bat eta barrekoan ez. Horren zertze hortan importantea da iritzi publikoa eta jendarte aktibatzea lehenengo momentutik ba berriz ere bai ez gertatzeko aurrekeretan gertatu dana berriz ere bai ez egoteko iritzi, e, iritzi publikoan herritarren eta barrekoen ba olako operazio bat boterea kentzeko erabakitzeko aukera kentzeko estabaida publika aukatzeko. ez baina argi dago hori izango dala plana izango dala informazio eskutetzea gero informazioa sasi informazioa zabaltzea eta bakarrikan azpimarratzea ba, olako, eh, olako, gezur batzuk horrek den onuren inguruan, eta azken momenta seuraski ikusten baldin baute, adata guztiz ere, jendea kontra jartzen dela, erritarre kontra jartzen dela, bastroikarekin eta bestekin gertatu den bezala, bilatuko dituzte tresna, nolabait erabaki demokratiko hori atea izteko, ez? Hori da plana, eta plana hori deseustatzea, Oain, gertatu inbar da, oain egon bar da aktibazioa, kritika, soziala, intelektuala, politikoa, horri, horri ez aurre egiteko ez bihar berando izango galako. Eta hori geratzera bidean, ari dira artikulatzen, Europan e, borrokak, mugimenduak... Bai, bueno, igual Joseba gehiago itzein dezak, igual Euskal Herri mailan aktibatzen nahi den Europa mailan badago, baino... Bai, zen zorretan argi, argi garria dela, momentu, bai, momentu honetan e, Euskal Herrian, eta lehen ipatu patu ditu, nadibideak kalbo batera utzitan, nahi PP-PESOek, oza, PP eta UPN-ek, eta eta pnv osatzen osatzen duten bai alderdi politikoa ez aparte momentu honetan esan dezakegu ja ego bai ego Euskal Herrian bai Nafarroan eta bai erkide autonomikoan badaudela nolaite ja plataformak osatua eta Ego Eusk Euskal Herri mailako bai dinamikak ere abiatuta doela, asteburu honetan bai Iruinan eta bai Bilbon eta bai Donostian ere ja, lehen mobilizazioak egon dira eta nik azpimarratuko nuke plataforma horietan eragile sozial guztia parte hartzen dutela eta kaso honetan adibidez baita ere sindikatu guztiak e, kaso honetan ez bakarrik gehiengo sindikala baizik eta besteak ere bai agerian utzi zerta zitzaiten ari, ari ari garen ez eta aldiz ba lehen osatzen honen bezala ba, ba, bueno, ez bakarrik e, e, pepek eta upenek horrelako pozizioa mantentzen dutela, baizik eta herri honen zat, hain kalte garri izan daiteken, bai, horrelako akorde baten aurrean, ez da bakarrik ez dutela parte hartzen, baizik eta hostira lan bertan, e, bai, e, bueno, tapiak iragartzen zuen, beraiek bueno, aldeko pozizioa zutela, hain zuzen ere, eta iperen e, kasu honetan, eta, bueno, sozialdemokratzia E, abitzena duten pesoeko, pesoeko kidek ere bai, ba, daukate, daukaten ne posizioa Baina nik uste dut, bera, pozizio hori izan da ere, poliki-poliki, e, nola baitu urratxak ematen ari dela, aktibazio horren norabidean, eta azpimarratu behar dela, beraien helburua e, izan dela, hain zuzen ere, e, lehenu egin patun bezala, negoziak eta hauek erabateko e, isiltasunean eta sekretupean mugitzarena eta inork honen berri ez izatarena. Eta aurreko larun batan izan bai horrelako ekitaldi batean batek aipatzen, aipatzen zuen, jadanik pasaren e, ostiralean Europar batasunak publikoki atera, atera zuen ja TTIParen inguruko irakurketa eta nola bait, irakurketa hori ja aurreratu egiten zen hain ere larun batean ba, mundu maiako ba, ba, ekimen hori zetorlako. Nola bait, jadani beraiek ere behartu eta sentitzen dira nolabait, ja erritik eta eragile sozial eta sindikal eta politikoetatik ere egiten ari garen, bueno, ba, ba presio horren aurrean nolabait ere berai posizioen atzeko horrekin ez dugu esan nahi irabazten, bai, irabazten ari garen nik oso pretenzioso izango litzateke gure aldetik badakigunean zerta zitzeiten ari garen eta zer dagoen jokoan eta ze poterea, baina nik uste dut sinistu, sinistu dugula. ez eta Brusela zen, adibes, Europarlamentuak ahe, europarlamentari taldeak eta guek antolatutako jardunaldi hoietan Susan Jorgek esan zuen bezala, sinistu dezakegu TTIP bezalako bai hitzarmen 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 bat vampiro bat bezalakoa dela eta vampiro bakarrik iluntasunean e, bizi daiteke ateratzen baldin badugu argira eta herritarrek entzuten baldin badute eta jakiten baldin badute ba leno azaltzen zuen bezala bere iritzi hartuko dute kontziente izango dira edo jabetuko dira ze ondoriok dituen eta ziurrenik uste baino azkarago posible dugu horren ondorioak ekiditea. Sinistu bardugo dugu posible dela eta norabide horretan presioa eraginez. Ez dakit beste zer gaitu nahiko zen Bide horretatik nik e, e, azpimarratuko nuke ideia bat, eta da, e, batzuetan, behar bada, e, hain zuzen ere, ipatu du ze kalte karriko dizkibun, eta, eta ze ahul gauden, ez, soberaniari gabe, eta lako ofentsiben aurrean, geldi daitezke sensazioekin ez dagola ezer egiterik, ez? Eta nik, nik azpimarratuko nuke, ba, egia san, eredu neoliberalak resistentzia hondiak piztu dituela munduan eta hor ikusten Europan ere ikusten ari gara. Beste, beste Grezia eta beste inbat tokitan. Pentsatzekoa da, honek ere, izuarizko resistentzia piztuko ditula. Ez dakibu, resistentzia horiek e, dena geldiarazteko gai izango ote diren. Baina nabarmena da, beste garai batzuetan, baina askoze indartsuagoak direla resistentzia horiek. Eta gero nabarmena da ere, estatu batuei dena etzaiela ongi ateratzen munduen. Ez genengo amarkadetan, nabarmena da, hainbat gerlatan, hainbat gatazkatan sartu direla, Txina, Errusia eta beste eragilei e, bideak eta mozteko hainbat saio egin dituzte, eta askotan porrot egin dute. Eta maila batean, tipen atzean ere, badago beste porrot batzut e, e, kompensatzeko eta bestela eramateko asmoa. Orduan, e, panorama komplikatua da, egia esan, izuarezko indarrak mobilizatuko dituzte, hau imposatzeko, baina etxaiak eta oztopoak ere aurkituko dituzte eta eta ba, nik uste dut e, konfiantza ere izan behar dugula borrokak eta herrien erresistentziak efekto bat behintzat izan dezakela. Ba, nik esango nuke, Europan egia da, badaudela aktibatuta borroka ezberdinak batzuk dute, ba, nola euritakoa, eta beste batzuk ez, baina jotzen dute e, nolabait e, norabide berdina. Nik nabarren duko, e, ba, ba, frankinen, frankinen aurkako borroka oso piztua dagoela, eta badirela estatu batzu, frankin gabeko estatu etortu dutela bere haien burua. Egia da, adibidez, euren privatizazioen kontrako oso movimento intesgarrak ematen nahi dire, Irlandan bestein bat estain bat okitan, e, servizio publikoen defensa e, bai, plataformak oso aktiba dire estatu frantsesen eta bestein bat ere mutan. Oro artroika garatu dituen murrizketa eta eskubide sozialen aurkako ofensiba zabal horren kontrabaitaren momentuz ja, ikusten diren olabaiteko aliantza berria sortzen nahi direla edo indarmetak eta berria sortzen nahi direla. Eta nik esango nuke, zeurazki egoera hobeago dela erantzu emateko ba, maztritzen garaian e, ginen egoera, egoera ekin alderatuta. nuke, ba, laroi garrena markada, laroi eta margarrena markada izan zala, neoliberalismoaren Kubaren festa nagusiaren amarka da, edo bi amarka da. Eh, Latinoamerika suntxiduta zegoen, ez zegoen Latinoamerika berria, ez zegoen Udaberri politikoa Latinoamerikan. Orain ere Errusia, China, Iran, India potentzia emergente egisa hartzeko aukerarik ez egon, sok baten pean ginelako, oa indikan, ez, bloken dezagerpaen inguruan tabarrekoak, eta zerrezanik ez, e, indar progresistak ezkertiarrak, Europa, nik esango nuke, oso minorizatuak zirela, oso estigmatuzatu zirela, oraindik orain ere, gogoeta egiten e, sozialismoak ingertatutakoaz tabarrek, nik esango, nuke, e, abagune berri batean gaudela e, zentzu ere bai ezkerrak bere bidea egindula, Agian etxeko lan guztiak ez ditu legan, egin baina nik uste dut orain baitula alternativa posibla gauzagarriak eta praktika eramateko hor daudela, ez? Ordun zentzu hortan importantea da sentitzea indarrarekin erantzun hori artikulatzeko Europa mailan, mundu mailan eta baita ere Euskal Herri mailan ere bai, ba bai zabaltzeko ateak e, borroka berri honi, ez. Badago gainera datu norabide horretan, gehitzearen datu erreale zehatza eta, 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 eta konkretua. Eta da e, nolabait akordio hau, azkenean, e, bueno, beraien artean, edo bueno, negoziak eta taldeak adostuko balute eta ratifikatzera eraman beharko e, balute, Grezia bezalako, bai, e, estatu batek ere ratifikatu beharko, bai, beharko da, Estatu, e, bai, bai, estatu, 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 e, bai, estatu guztiek ratifikatu beharko lukete. Estatu guztiek ratifikatu beharko lukete. E, egia da, ba, bai hemen gaudenok ez dakagula itxaropen haundie, bai, haundie girik, Madridek Madriek eta Parisek zer egin goten horren inguruan, eta kasu honetan nik gretzian jarri nahi izan dut e, bai, gure, bai, gure itxaropena, baina iru, iruditzen zaite ere, ba, hain zuzen ere, ba, maitek esatzen bezala, asko zere hobeto gaudela oroar, eta hori bai, gretzian momentu honetan, eta ziritzaren egoera horren adirazle, bai, horren adirazle dela, eta badaukagula, kristonen lana denok egiteko, ba, nolait, Europako iritzi, bai, iritzi publikoa norabide egoki batean jartzen duen urrian ere bai, bueno, ba, zirizak bere iragarri zuen, berak etzuela horrekin bate egingo, eta bueno, ba, zirizak bere, bere asmoi heldu egiten egiten badi, eta momentu honetan bueno, ba, bai troikarekin duen borroka horri aurre aurregin egin, eta bai, e, bueno, nolait irabasteko e, bai, e, gaitasuna edo bentsate heltzeko e, gaitasuna balde makau, esan edut horrekin denok, e, bai, denok lagun, lagundu behar dugula ere, prozesu hori horrela izan dadin, eta bueno, baitarek honetan kreziak eta zidizak badutela hain zuzen ere, e, denok harri txiki asko jarri ditzakegu, bera egin nahi duten e, bidean, eta bueno, momentu honetan e, baitare harriko eskora hundi batekin ere topatu daitezkela poteretsu horiek. Manola baita igual, ez da bai dago ere, hasi dugun <laughs> bezala maite ipatzen zuen, gauzak ez dira beti hain, bera bai, egin luketen bezain ez, e, azkarrak eta batzutan askoz ere dialektikoak eta dinamikoago izaten direla eta zaizkiela ere gauzak nahi duten bezala eta nik uste norabide horretan itxaropena utzi barko guen nukela norabide horretan zein dan bakoitza jarri dezaken bai, harri txikia, beraien e, neoliberalismoaren bide, bide honi bueno, gure bakoitza kalduen oztopoa jartzea kasunetan adibidez herritarrei ba, jakinaraziz, e, guztionen atzean zer, zer dagoen. ez? <hazitzen> bueno, vampiroak atzeko argi duneak badaude beraz. Bueno, ontan nuntziko dugu, eh, mi esker guztioi, eta gogoratu, gaian sakondu nahi baldin bau zuen, liburuzka eskuragarri dagoela iratzarren webunean, iratzar.usen sartu ezkero, bertan jetxi eh, dezakezue, euskera zein, zein gazteleraz.